Inflazioak azken 30 urteotako markak hausten jarraitzen ditu. KPIa 10,5%an kokatu da abuztuan, aurreko hilabetean baino puntu bat gehiago. Urtea hasi zenetik prezioak 6% garestitu dira Hego Euskal Herrian. Zerealak, arrautzak, esnea eta olioa dira erosketa saskian gehien garestitu diren produktuak. Kaixo guztioi, ongitorriak gurean gaur magazinera, iraiak 13 ditu, asteartea da, eta gaur jakinarazi du Espainiako Estatistika Institutuak abuztuko inflazioaren datua. Esan dugu oso altu mantentzen dela, 10,5%an hain zuzen ere. Bizitzaren garestitze orokortua agerikoa da, urte honetan zehar, eta erosalmenari eusteko neurriak dira, eztabaidagai nagusia arlo politikoan. Elikagaien prezioari muga bat jartzearen proposamenak, Yolanda Díaz, Espainiar presidente ordeak eginikoak, ez dirudi ibilbide luzea izango duenik. Enpresa banatzaile handien arabera, prezioi muga jartzeak merkatua desitxuratzen duelako, hornitzaileekin dauzkaten harremanak zaildu ditzaketelako. Ekoizleak ere agertu dira proposamenaren aurka. Ene eta enba esaterako, azpimarratu dute produktu bat ezin dela saldu ekoizpen prezioaren azpitik. Eta gora honen aurrean, Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzaren ekonomiaren garapenerako sailburuak zaurgarrienentzat gizarte bonu bat proposatu du. Gaurkoan, gurekin izango dugu elkarrizketatu nagusi Alberto Alonso, PSeko legebiltzarkidea, eta ari ere galdetuko diogu zen nolako neurriak hartu daitezkeen inflazioari aurre egiteko. Bien bitartean, lan eremuan eskari nagusia da soldaten igoera KPIaren araberakoa izan dadila. Arabako metalgintzako sektorea da horietako bat. 3 greba egun deitu dituzte datorren asterako. Nerea Gartzia. Arabako metalgintzako mahai negoziatzailea ostegunean batu zen, baina sindikatuek iragarri zutenez zeak eman zituen aurrera pausoak ez ziren nahikoak izan. Momentuz, iragarritako mobilizazioak eta grebak bere horretan jarraituko dute, gaur sindikatuak lako aurrean bilduko dira. Arabako metalgintzako sindikatuek urte luzez daramatzate lan hitzarmen kolektiboa adosten patronalarekin. Gaur aldarrikapenek beste norabide bat hartu dute eta erakundeen erantzunkizun eza salatu dute. Sindikatuek diotenez erakundek zer egiteko dute gatazka laboral honetan eta horregatik gaur bildu dira Gasteizen lako aurrean. Gaur, hemen batu gara Eusko Jaurlaritzaren aurrean, azken finean Arabako eta EAeko kasu honetan herritar guztien gobernua izanik asko daukalako esateko, baina hemen adierazten edo aldarrikatzen dugun hau, baita ere trasladatzen dugu gainontzeko administrazioetara, hau da, kasu honetan Gasteizko udaletxera, Laudioko udaletxera baita ere, Aguraingo udaletxera eta baita ere Foru Aldundira, izan ere, asko dauka esateko administrazioa kontu guzti honetan, ez gara hitz egiten ari soilik langile batzuetaz, ari gara herritar batzuetaz hitz egiten eta beraiek haien ordezkari izan da, 25.000 langile, 25.000 familien lan baldintzetaz hitz egiten ari gara, eta beraiek badaukate gaitasuna nahiko balute gutxienez presionatu baruten lekuan langile hauek lor dezaten beharrezkoak eta merezi dituzten lan baldintza duinak. Motivos, salarios reales, jornada, son puntos muy importantes para todos los sindicatos, en los cuales tenemos que llegar a un punto de acuerdo que nos venga bien a todos y a todas y seguir adelante para sacar adelante un convenio justo para toda la sociedad trabajadora del sector del metal de Álava. Ekainean izan zen mahai negoziatzailea batu zen azken bilera eta aurreko ostegunean berriz elkartu ziren sindikatuak eta SEA patronala. Sindikatuek adierazi dute aurrera pauso txikiak eman direla, hala ere, azaltzen dutenez ez dira nahikoak izan. Eskaerei dagokienez, behin-behinekotasuna eta malgotasuna mugatzea, laneko osasuna eta berdintasuna bermatzea eta aldi baterako ezintasunagatibo osagarriak hobetzea dira sindikatuen gainerako aldarrikapenak. Gauzak horrela, aurreikusita dute hurrengo astelenean, iraiak 19 berriz elkartzea. Eta ez ustekorik ez badago, hilaren 21, 22 eta 23 metalgintzako langileek lanuzteak egingo dituzte. Eta Nafarroako Volkswagen lantegian ere, kezka, enpleguari eusteko eskatu dio parlamentuko gehiengoak Nafarroako gobernuari, izan ere eredu elektrikoaren aldaketaren aurrean, datozen urteetan, ekoizpena jaitziko dela aurreikusten da. Sandra Urra, Iruña.
Volkswagenen langileen ordezkariak kezkatuta daude bizi duten egoerarekin. Minutu bakoitzeko auto bat ekoizteko gaitasuna duen arren txip elektronikoen zain 13.500 kotxe dituzte fabrikan amaitu ezinik. Eta elektrifikaziora bidean zuzendaritza berriak hartu duen norabidearekin kezka da nagusi. Gauzak honela, 4 urte barru lanpostuen galera gerta daitekelako beldurra dute bertako ordezkariek. Nafarroako Volkswagen lantokiaren etorkizunarekin kezkatuta agertu ziren enpresa batzordea osatzen duten sindikatu guztiak. Pasaden astean Iruñako fabrikaren elektrifikazioa eta etorkizuneko bideari buruz mintzatzeko elkartu ziren, Volkswageneko zuzendariak, Europa eta munduko enpresa batzordeko kideak eta Europako lantegietako ordezkari sindikalak Iruñako landabeneko plantan. Adierazi zutenez, ezin dute 2026tik aurrera egungo lanpostuak mantentzeko beharrezkoa den lan zama bermatu. Pero con las previsiones que nosotros tenemos y con la información con la que nosotros contamos, estamos hablando de volúmenes de producción importantes y como consecuencia también volumen o cantidad de plantilla importante por cubrir a partir del año 2026. Horrek nola ez fabrikako langile kopurua mantentzeko zailtasunak ekarriko ditu. Markak egiten ari dena da ziurgabetasun bat euki edo bidali, langileriari, baina horrek ematen digu 2026an ez baditugu produkzioak bermatzen goiko zenbakiak, izan ditzakegu arazoak. Gauzak horrela sindikatuek elektrifikazioaren erronkari aurre egiten laguntzeko deialdia luzatu diote gobernuari. Diru publiko asko sartzen da Volkswagenen eta perte horiek erabiliko dira aldatzeko produkzioa, pasatzeko elektrikora, eta horrek gobernuek egin behar dutena, eta deialdia egiten diogu batzordeko batasunetik, gobernuek egin behar dutena da hori egin ongi eta jarri gauzak ongi zuzendaritzari langileria guztia bermatzeko. Baina Peñalbak ere azpimarratu egin du Nafarroako lantokiaren indargunea 50 segundu oro kotxe bat eraikitzeko ahalmena dela. Fabrikaren etorkizuna erabaki bitartean ezin da bistatik kendu momentu honetan amaitu gabeko 13.500 kotxe pilaturik dituela Nafarroako Volkswagenek. Hauek amaitzeko txip elektronikoen faltagatik, bitartean lantokiak kotxeak ekoizten jarraituko du. Eta inflazioa gaurko albiste nagusia, baina baita beroa ere temperatura altuekin jarraitzen dugu Hego Euskal Herrian, eta Nafarroan lehortearen mahaia aktibatu dute euriterik ez dagoelako. Sandra Urra, zein da egoera? Gaurko eguna euritxoa bada ere azkeneko hilabeteak oso lehorrak izan dira Nafarroan. Horregatik, 10 urteetan lehenbiziko aldiz lehortearen mahaia aktibatu da foru komunitatean. Intiak landa garapenerako Nafarroako erakunde publikoak egindako txostena oinarri hartuta. Abeltzainak bizi duten egoera zaiari aurre egiteko 6 milioi euro jarriko dituela iragarri du Itziar Gomez kontseilariak. Besteak beste, lehortearen ondorioz sororik gabe geratu diren abeltzainak laguntzeko eta Ukrainiako gerraren ondorioz pentsuen prezioei ere aurre egiteko. Dirigida además principalmente a ese sector ganadero y fundamentalmente a la ganadería extensiva, pero queremos sacarla de manera que pueda estar concedida en el primer trimestre del próximo año. Azken 10 urteetan, azken aldiz bildu zen atzo, esan bezala, atzo goizean lehortearen maila egoera zein den aztertu eta irtenbideak bilatzeko, uztaren eta uraren eskasearen ondorioz abeltzainek bizi duten egungo egoerarik zailena, eta abeltzainentzako 6 milioi euroko laguntza prestatzen ari da Nafarroako gobernua. Horiek ongi etorriak direla bai, dirua ongi etorria, baina horirik egin ezean, nekazariek egoera are gehiago zailduko dela esan duen sindikatuak. Eta N sindikatutik adierazten nahi dugu nekazaritzak daukan egoera kaskarra. Izan ere, maiatzatik honat bizi dugun lehorte honek ekarri du alde batetikan abeltzainak oso egoera larrian egotea,
usta erdia bildu da, eta gainera momentu honetan negurako bildu den usta hori momentu honetan haziendari jatera ematen ari zaio. Oneri gehitu bat zaio elikagaien lehen gaien prezioak izugarri gora indutela, 1,40 behintzat bai, eta hor ikusten da pentsuak eta belarrak eta luzernak eta horrelakoak zer nolako igoera izan duten, ez? Hau gutxi balitz, Lehorte honek orain abeltzainei ekarri baldin badie kaltea, momentu honetan egoera nahiko kritikoan daude baita ere Nafarroako herriberan, zeren Iesako urtegia iaia hutsa dago eta momentu batetik bestera behar bada moztutzen aldute uran emaria lurrak ureztatzeko, ez? Hau gertatzen baldin bada, sektore horretan ere arazoak izanen ditu. Eta lan munduarekin lotuta, berri beltzak berriro ere, azken egunetan 3 lan istripu jaso dira Nafarroan. Sandra Urra. Lan ezbeharrak albiste dira egun hontan Nafarroan. 3 lagun hil dira azken astean lan istripuz. Izan ere, Sakanan, Iturenen eta San Martin de Unsen gertatu dira ezbeharrak eta langileak Olazti, Dona Maria eta San Martin Unsekoak ziren. 55, 54 eta 51 urtekoak urren ez urren. Aurten 12 izan dira lan ezbeharretan hil diren Nafarroak. Sindikatuek egoera hau salatu dute eta lan segurtasun falta dagoela azpimarratu dute. Lehenengo 6 hilekoak 13% egin dute gora lan istripuek aurreko urtearekin konparatzen badugu Nafarroan. Eta pentsioei lotuta, kotizazio epea ez duela 35 urtera arte zabalduko iragarri du Eskriba Espainiar ministroak. Pentsioen erreforma adosten saiatzeko, Espainiako gizarte segurantza ministroak beste bilera sorta bati ekin dio sindikatuekin eta patronalarekin ere. Aiara de Urreta. Pentsio reforman adostu gabe geratu ziren neurriak zehazteko astelenean bildu ziren Espainiako gobernua eta eragile sozial, sindikatu eta patronal nagusiak. Lehenengo batzarra bukatuta oraindik ez dute hitzordurik zehaztu eta horrez gain, bileran ministerioak ez du proposamen idatzirik egin eta ez da aparteko nobedarik izan. Kotizatu beharreko urteko purua eta gehiagizko kotizazioak igo ala ez dira adostu beharreko gaiak. Negoziazioak baina erlujupekoak dira, urte amaiera arteko epea baitu. Izan ere, Bruselasen oniritzia behar du erreformak eta horrek baldintzatuko du Europako funtsen bigarren ordainketa handia jasotzea. Negoziazio mailaren nondik norakoak azaldu zituen astelenean Eskriba ministroak eta irmoki ukatu zuen kotizazio epea 25 urtetik 35era zabalduko duela. Realmente no estamos hablando de aumentar estrictamente el plazo de cómputo. En este momento y crecientemente cada vez hay más realidades en el mercado de trabajo durante los últimos años de la vida laboral no son necesariamente los mejores. Bien bitartean Euskal Herriko pentsiodunek bestelako iritzia dute. Asmoa hori da, euren asmoa hori da, esan edo ez esan, Europarekin berba eginda daukate, eta aurten 25 urtera igo dute 15 urtetik 25era, Zapateron erreformaren ondorioz, eta orain 25 urtetik 35era pasatu nahi dute. Eta suposatzen dut tontuak ez dira, eta suposatzen dut badakitela gazte askok 35 urte kotizatzeko 3 bizitza behar dutela. Orduan ez dakit zer egingo duten, gaurko gazteak zelako pentsioa izango duten erreforma guzti hauen ondoren. Osakidetzaren egoera larria dela esan dute sindikatuek Eusko Legebiltzarrean. Sindikatuek salatu dute sistema publikoak profesionalak falta dituela eta pribatura jotzeko joera handitzen ari dela. Euren arabera, lan baldintzak azkarrak dira arazoaren iturria.
Eta ingurumenari lotuta Barakaldoko udalak Zerraltako 100 urtetik gorako 40 zuhaitzak moztu ditu Lutxana auzoan 600 etxebizitza eraikitzeko. Auzo elkarteek, ekologistek eta alderdi politikoek ekintza salatu dute. Udane Arbeo. Barakaldoko udalak Zerraltako zuhaizte osatzen zuten 100 urtetik gorako 40 zuhaitz moztu ditu Lutxana auzoan 600 etxebizitza eraikitzeko. Horren aurrean auzo elkarteek, ekologistek eta alderdi politikoek arborizidioa salatu eta sinadura kanpaina bat abiarazi dute. Lutxana ni olbida ni perdona lelopean. Udalerriko zuhaiztien aurkako ekintza honen aurrean sinadurak biltzeko. Movimientos ecologistas sentimos que al matar y trocear los árboles de nuestra Alameda de Zerralta nos han arrancado otro testigo material de nuestra historia. Herritarrek diru publikoarekin dozenaka zuhaitzil dituztela salatu dute, eta Amaia del Campo alkatari eta EAJ-PSE koaliziko tokiko gobernuari herritarrak engainatzea egotzi diete. Zapuztuta, minduta eta suminduta sentitzen direla esan dute. Nos sentimos frustradas, dolidas e indignadas, especialmente ante sus engaños descarados que hemos podido constatar en estos últimos días en el intercambio de sus propios emails. Gainera azaldu dutenez, etorkizunean eraikiko den parkaren gainean zalantzak baino gehiago daude. Izan ere Juan Antonio Pizarro etxebizitza plangintza eta hirigintza kudeaketako zinegotzi delegatuak dio parke berri horretan 2300 zuhaitz baino gehiago izango direla, espezie autoktonen eta esotikoen artean. Proiektu honen sustatzaileak ordea 500 zuhaitz besterik ez zituen aipatu. Batak dioenetik bestera alde handia dago eta kezkatuta daude herritarrak. Una diferencia del 80%. No hace pensar si al final la cosa quedará en un par de maceteros. Testu inguru honetan Barakaldoko EH Bildu salatu duenez, beste behin ere jeltzaleak eta sozialistak bat etorri dira sustatzaile pribatuen interes ekonomikoekin eta Lutxanako bizilagunen interesak defendatzeko erantzukizun publikoa alde batera utzi dute. Era berean Elkarrekin Barakaldok Twitterren azaldu duenez, zuhaitz mozketa azpikeriaz egindako plana da. EAJ-PSE udal gobernuak auzokideekin jolastu baitu. Eta Lutxanatik Donostiara egingo dugu salto, errausketaren aurkako mugimenduak protesta egin duelako asteburuan Donostian, Zubietako plantaren eta baita ere Bergarako proiektuaren aurka. Juan Migalataz dugu, mugimenduko kidea da, eta agurtuko dugu pantailaren beste alboan, ongi etorri. Egunon denoi. Bueno, zer da zehazki salatzen duzuena, erraustegiaren aurka zaudetela esaten duzuenean? Bueno, beti danik salatu zen dugu lehen hipotetikoki eta orain ja frogekin erraustegiak sortzen duen kutsadura. Erraustegiak gure errefusak erretzen ditu eta aireratzen ditu batetik CO2 eta nitrogeno oxido kantitate erraldoiak esate baterako erretzen den zabor kilo bakoitzeko karbono dioxido kilo bat sortzen du. Eta hortaz aparte, benetako pozoinak ere aireratzen ditu. Metalastunak, suranoak eta bar. Hortaz aparte, ja funtzionatzen hasi zen ezkeroztik, bi aldiz erredu, argitz erreka, bertatik pasatzen den erreka, bi aldiz erredu. Eta bigarren hontan gainera jarraitzen du durak. Bada 2 hilabete antzeman genuela ibaiak utxe dute zegoela eta oraindik ez dute inolako konponbiderik jarri. Bestalde, hortik sortzen diren zepak eta errautsak hor barreiatzen dira, Nafarroan, Valladolid, han hemen zepa toksikoak, errautz toksikoak, han eta hemen barreiatzen dira eta hori da esabatzen duguna. Kutsadura aipatu duzu, nola bizitzen ari dira egoera alboko auzokideek? Bueno, alboko auzokideetan ere denetik dago, ezta, batzuk asko kezkatzen dira, eta beste batzuri bosta jolatzaile, beste arazo guztietan bezala. Eta ez da ingurukoak bakarrik, ingurukoak kezkatu daitezke batez ere botatzen ditun pozoinengatik, hau da dioxinak, furanoak, metalastunak, oso pozoin arriskutsuak dira eta batez ere ingurukoi eragiten die. Baina botatzen dituen CO2 eta nitrogeno oxido kantitate berraldoiak planeta osoan bizi dugun krisi klimatikoa areagotu besterik ez dute egiten eta horren aurrean ere, bakizuen bezala jarrera diferentzia daude.
batzuk asko kezkatzen ari gara, eta beste batzuri, etzai hainbeste ere inporta, bizi dugun egoera hain larri hau. Erraustegiak dena den zaborrarekin dagoen arazoari konponbidea eman dio? Ez noski. Zaborrak gure bistatik kendu besterik ez du egitegiak. Guk sortzen dugun aireratu egiten du, erre eta aireratu egiten du. Zabor kilo batzeko CO2 kilo bat sortzen da, eta CO2 horrek krisi larrialdia areagotu besterik ez du egiten. Orduan ez da inolaz ere zaborren arazoaren, hondakinen arazoaren konbidea ez da inondik inora erraustegia. Beste alternatiba batzuk martxan jarrita daude leku batzuetan eta beste batzuetan jarri egin behar dira. Gainera, nabarmendu duzu ezta, asteburuan egin zenuten mobilizazio horretan nabarmentzen zenuten erraustegiak erretzen dituen hondakinen gehiengoa birziklatu daitekeela, ez? Honen arabera, eta baita ere esan beharra, ez, hori ere salatu zenutelako, Bergaran beste erraustegi bat egiteko asmoak dituelako Eusko Jaurlaritzak, ez dakit zenolako sentsazioak edo zer deritzozue horrelako proiektu gehiago egiteko aukeraz? Bi gauza aipatu dizkiatzu, batetik, errefusak edukiontzira joaten diren zabor gehienak birziklagarriak direla, guk egin ditugu hainbat eta hainbat karakterizazio, errefusaren karakterizazio Donostiko kontenedoretan, eta beti ateratzaigu 80-90 edo gehiago papera, ontzi harinak, materia organikoa dela. Esan beharra dago Donostia dela, Gipuzkoan biztanleko errefus gehien sortzen duen hiria, hori ere egia da. Eta Bergarako ere zer diogun, lehen hor zegoen zulo bat ia inork ezagutzen ez genuena, Zaldibarko zulo hori, eta han sartzen zen dena. Orduan, hondakin industrialak ere ara joaten ziren. Papertegietako hondakinak ere ara joaten ziren. Ura, goiti bera erorritzenean, orain alternatiba bat bilatu beharra dago, eta alternatiba hondakinak murriztea eta sortzen duenari birziklatzea o birrerabiltzea eskatu ordez, buruatu zaien gauza beste erraustegi bat egitea Bergaran. Eta Bergarakoaren ondoren agian beste bat egingo dute, ondo ateratzen baldin bazaie, beste nunbait. Eusko Jaurlaritza honek erraustegiaren apustu trinkoa egin du, eta horri aurka egiten ari gara. Juan Miguel Ataz, erraustegiaren aurkako mugimenduk kidea, eskerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistan izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta kultur alorrean Athletic Club Fundazioak antolatutako Thinking Football Film Festival ospetsua bueltan da. Zinema jaialdia astelehenean hasiko da BBK aretoan Finding Jack Charlton dokumentalarekin. Eta Fermin Muguruzaren Black Beltza bi Ainoa, helduden irailaren 23an estreinatuko da Donostiako Belodroman zinemaldian, eta bi astelehenago dagoeneko sarrerak agortu egin dira. 3000 zeuden zailgai Belodromorako, eta guztiak bukatu dira. Soinu banda, irailaren 16tik aurrera merkaturatuko da, vinilo bikoitzean, baina gara eta naizeko harpidedunek aurretik eskuratzeko aukera izango dute.
Nafarroako musika garaikidearen jaialdia martxan da dagoeneko, ez ezazue galdu, informazioarekin usten zaituztegu, eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan Alberto Alonso PSeren legebiltzarkidea izango dugu gurean, orain arte. Txikiei, zarrei, gaztei, 38 taila atzean utzi duzuen hoi, 38 taila boikoteatzen duzuen hoi, kalean zaudeten hoi, kalean ez zaudeten hoi, bienarioi, bitarrei, bietan jarrairi. Baina zertaz ari zera? Zertaz hitz egingo ote dizuegu gaur ez dago erraza, Zerbait kontatuko dizuegu. Sexua hitz egin behar dugu. Sondo. Bueno, bale, Kenean hainbeste espero genuen gertakaria. Eta zein da? Hori, zein da? Zetzeate gogoratzen? Gaur segunda. Asteazkena. Eta asteazkenetan? Kolpez, kolpe, bueltan da! Aste pare bat pasata herritik aldatu behar, guztiak atzerrian, bidaia doainik ez da non zaude mendian, guztiak atzerrian, nire hau eta lagunen belarriak, guztiak atzerrian, atzerritarran izango beharko naizan, guztiak atzerrian, motxera bat maleta terdi, beti gabiltza berdin, tabako eta mukizapi, topetako izerdi, ez banago adiarazoak izango dirargi, ez da gauza berririk, nola hitz egingo dut zurekin, zure hizkuntza ez badakit, hobenago isilik, no sé qué será y no sé qué dirá el que dirán, sé que van a mirar pero no pa' cubrirme las espaldas, el médico no me da la alta pero sigo andando con mi altusa berria sorbaldan, mala relación entre la droga y mi cuerpo, entre lo que siento y lo que me hace falta, el día de la marmota si me voy acostumbrando a lo que va a venir, sin ponerme una bolsa en la cara, aste pare bat pasata herritik aldatu behar, guztiak atzerrian, bidaia doainik ez da non zaude mendian, guztiak atzerrian, nire hau eta lagunen belarriak, guztiak atzerrian, atzerritarran izango beharko naizan, guztiak atzerrian, guztiak atzerrian, guztiak atzerrian, guztiak atzerrian, guztiak atzerrian.
legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurko gonbidatua dugu Alberto Alonso, PSeren legebiltzarkidea, eguerdion, ongitorri. Bueno, gaur goizean jakin dugu, inflazioaren azken datu hori, abuztuko datua, 10,5%ean kokatzen dela, galdera nagusia izaten ari da orain, nola aurre egin, ez, inflazio horri, ez dirudielako epe motzean behintzat bera egingo duenik? Benetan datu kezkagarria dela, ez, badaramagu hilabete batzuk, gora eta gora. Egia da baita prozesu oso komplexua dela, eta faktore ezberdinak daudela jokoan. Asko gainera ez daude geure esku, adibidez, geopolitika tentzio horiek, edo Ukrainiako gerra, gazaren eta petrolaren presioa, baina, bueno, bagabitz nik uste, bi gobernuetan, baita, bai, Espainiako gobernuan eta baita ere Eusko Jaurlaritzan neurriak hartzen, ez? Azkenengo hilabete hauetan, adibidez, Espainiako gobernuaren neurriek 30.000 milioi eurokoak izan dira, ez? Neurri ezberdinak, batzuk, adibidez, energiaren tasaen jetziera, IVA hori jeistea, beste aldetik, ez daki pentzioen balioen handitzea, transportarekiko edo mobilitatearekiko egon dira baita ere neurri asko, ez bakarrik Espainiako gobernuan, baizik eta geure Jaurlaritzak ere egin ditu gauzak, eta aldundiek ere egin dute gauzak. Nik uste hor dago la mamia, ez? Faktore asko daude, denak ez daude geure esku, baina eskura daukagunak bintzet horiek aktibatu egin beharko dugu. Bai, aste honetako eztabaida da, ea elikagaiei prezioen muga bat jarri, ez? Elikagaiei prezio bat muga jartzearen proposamen hori, Yolanda Díazek eginikoa, ea egingarria den, ala ez zuek babestuko zenukete, babesten duzue proposamena? Hori aztertu egin beharko da, eta zer nolako kondiziotan beharko da, alde batetik badakigu merkatu ireki batean gaudela, gustuko izan ala ez, hori da egia, eta merkatu horren arauak ez dugu guk bakarrik jartzen, baizik eta Europar batasunen artean egiten dugu kondizio denak ez. Orduan, ikusi beharko da, zer kondizioetan izan beharko dan, zer proposatzen du, nik ez naiz oso supermerkatu zalea, eta horbe ikusi beharko da, ea nola egiten dugun supermerkatuekiko neurri batzuk, baina kontuzibilita ez joateko gure baserritarren aurka, adibidez, hori aztertu beharko da. Neurri oso polita da izatez, baina gero mamian sartu beharko gera. Beste alternatiba batzuk zintzuk izan daitezke. Arantxa Tapia ekonomia garapen sailburuak esaterako aipatu du, agian zaurgarrienentzako gizarte bonu bat egitearena. Hori ados nagoela, nik uste dut, bi krisi bizi izan dugula, azkenengo 20 urtetan, edo gutxiago, 15 urtetan, eta bi eredu desberdin ikusi ditugula. Alde batetik, 2008ko krisian ikusi genuen nola eskuina gobernuan dagoenean, neurri gogorrak jarri zituen, eta bankaetxeak salbatzeko, eta alako gauzak egiteko, nik uste dut gaur egun, krisionen aurrean, ezaugarriak dira lehendabiziko prioritatea denontzako, Eusko Jaurlaritzako, Alderdi Sozialistarentzako baita, eta inor kanpoan geldi ez dadin. Nik uste dut hori dela foku bereziena, ezaugarrien ekonomia zaintzea eta indartzea. Aste hauetan ere eztabaidatzen ari da, Madrilen, bankuei eta enpresa energetikoei zerga bereziak ezartzea. Zer ekarriko luke neurri honek? Diru sarrera handi bat, nik uste dut, lehen esan dugu, 2008 urtean milaka milioi sartu genuen bankuetxetan. Nik uste dut denbora iritsi dela gaur egun bankuetxeak eta energia enpresak itzuli dezaten diru hori eta zaugarrienei eta gizarte osoari banatu dezagun inflazio hori neurtzeko eta beruntzka jotzeko. Nik uste dut, justiziazkoa dela, ez? Prezioen gorakadaz aritzen gara azken aldian, baina ez da soilik Hego Euskal Herriko arazoa, edo Euskal Herriko arazoa, Europa mailakoa bada. Nolabaiteko abantaiarik dena den badugu hemen, esango zenuke? Egia da, hau ez dela eskala txikitan neurtu. Ezin lekeen eskala txikitan neurtu. Ez da bakarrik, zuk esan dezu, ez Euskal Herria, ez da Euskadin ere, Espainian, ez Europan, nik uste dut mundu mailan ari garela, ez? Eta orduan, gure abantaiak, eukiko ditugu, adibidez, gure industria oso preparatuta dago, horrelakoetarako, eta gainera oso mentalizatuta dago krisi honen aurrean,
reto hauen aurrean, ez? Baina nik uste dut, bueno, azken finean, ez bat gara munduko politiketan enkajatzen, gutxi egin dezakegula. Garraioaren prezioaren muga ere aipatu duzu lehenago, ez? Hartzen ari diren neurrien artean, Euskal Autonomia Erkidegoan prezioaren erdira dago. Orain arte, nola baloratzen duzu irailaren batean, sartu zen indarrean, nola baloratzen duzu, nola ikusten dituzu herritarrak? Ondo ikusten ditugu, nik uste dut neurri oso on izan zela, ez bakarrik inflazioarentzako, baizik eta aldaketa klimatikoaren ondorio guztiak, ez? Bentzat pixkatxo bat jeisteko, nik uste dut neurri hon izan dela, gizarteak ondo hartu duela, eta ordan landu egin beharko dugu. Ez da bakarrik neurri konjunturala, ez? Nik uste dut hemendik aurrera refleksio handi bat egin beharko dugula horretarako, eta transportea dela eta garraioare dela, nik uste dut hori gaur egun erai duguna teori refleksio baterako eramaten digula, ez? Klimaldaketa aipatu duzu eta inflazioaz gain, gaurko albistea ere bada beroa, ez? Azken aldian izaten ari dugun bero handi hori, eta horrek dakartzan ondorioak, ez? Lehorteak, suteak, zeren sintoma da bizi dugun egoera hau? Hori argi eta garbi dago, nirentzat behintzat, eta nik uste dut gehiengoarentzat argi eta garbi dago, hau dela aldaketa klimatikoaren ondorioak. Oin arte, pentsatzen genuen hau zela, ez dakit, Pasifikoko edo isla txikiren baten gertatzen zen gauzak zirela, baina gaur egun ikusten dugu garbi eta garbi, ikusi ez bakarrik baizik eta sufritu ere gure gorputzean, hau denori dagokigun gauza bat dela eta hona ere etorri dela eta gure bizitzan sartu dela, eta aldaketa klimatikoa da. Adituek diote erregai fosilak baztertu behar direla, aldaketa klimatikoari aurre egiteko, baina ikusten ari gara azken aldian nola energia nuklearraren edo eta frackingaren aldeko ahotsak indartzen ari diren, zer deritzozu? Bueno, nik uste dut, egia da testu inguru konplexu batean bizi garela, eta gaur egun, oin arte bi urte luzeko pandemia baten bizi izan gara, oin arte hori guretzat arrotza zen, baina gaur egun gure bizitzan eta gure beldurretan sartu den gauza bada, hor dago aldaketa klimatikoa, hor dago Ukrainiako gerra, geure atetan dagoen gerra bat, eta egia da testuinguru gogor batean bizi garela, baina hori esan da ere, nik uste dut eta sozialistok defendatzen duguna zera da, geuk hartutako konpromesuak tinko mantendu behar dugula. Orain urte batzuk hartu genuen, ez bakarrik hemen Euskadin, baizik eta mundu mailan, Pariseko konpromesuak, gero Europa mailan, badukagu geure konpromesuak, estatu mailan, klima aldaketa legea hor mantentzen ditu beste konpromesu batzuk, eta hemen Euskadin ere baditugu. Ezin duguna da gaur egun, derrepente, zalantzan jarri dena, eta atziruzka begira hasi. Nik uste tinko mantendu behar garela, eta sinesgarritasun pizkatxo bat politikari eman nahi baldien bediogu, sinesgarritasun hori emateko, nik uste dut geure konpromesuak mantendu eta tinko eraman behar ditugula. Bi gai hauek protagonismo berezia izango dute urte politiko honetan, ezta? Datorren astetik aurrera hasiko duzue kurtso politikoa, politika orokorreko eztabaidaren ondotik, zeintzuk izango dira PSren lehentasunak? Bueno, nik uste dut PSren lehentasunak batzuk klasikoak direla, esate baterako ez, nik uste dut, langileen defentsa, duintasuna, soldatak, behin eta berriro errepikatu dugunak, eta geure gobernu programara eraman genuenak, horre nik uste dela ardatz nagusia, eta gero egia da, hasi ginenean, legealdi hau hasi zenean, osasuna ere bazen garrantzizko puntu bat, eta ondiokan bada, noski, baina gero eta gutxiago, COVID-a badirudi, normalizatu egin dela, eta gaur egun nik uste dut, lehentasunik garrantzitsuena zera dela ez, energia, ekonomia, zer egin behar dugu, hau ez da gauza konjunturala, gerra pasatuko da, eta Ukrainiak irabaziko du, baina badaude beste gauza batzuk, petrolea agortzen ari da, gaza ere ez daukagu gehiago, frackinga hor dago, zer egin behar dugu, aldaketa globala eta aldaketa ausarta edo bildurtia eta berriro atziruzka joaten, ez? Nik uste dut hor eztabaida handia izango dela eta gure lehentasunak, nik lehen esan dudan bezala, gure konpromesuak mantentzea dira. Hauteskunde urtea ere izango da, maiatzean ospatuko dira udal eta foru hauteskundeak, hemendik aurrera espero behar dugu, giroa nolabait nahasia etorriko dela? Ez nuke nahi. Egia da, neure harira ari naizela eta oso deskonektatu egoten naizela beste gauzetaz, baina ez nuke nahi nik honek ez dakit kontaminatzea, ez geure eguneroko politika. Testu inguru gogorrean gaude, esan dut,
behin baino gehiagotan, eta nik uste dut testuinguru horretan ezin garela frivolizatzen hasi edo eztabaida artifizialak eraikitzen hasi, ez? Nik uste dut denok batera joan behar dugula, eta bueno, aiatuko dira, hauteskundeak, eta nik uste dut bakoitzak bere programa erakutzeko du, eta bueno, aiatuko duguna, baina ez nuke nahi ni momentu honetan gehiago zikindu, ez, geure politika mundua. Eina Jotarekin harremanak nolakoak dira momentu honetan? Bueno, nik uste dut onak direla, programa bat sinatu genuen beraiekin, hor daude geure ardatzen nagusiak eta geure lehentasunak hori mantentzen ari da eta aurrera ateratzen ari da. Gero bakoitzak hortik kanpo badu bere independentzia edo bere mobitzeko kapazitatea eta bueno, beraiek bere bidetik eta gu geurea, baina bueno, sinatu genuena bentzet hori aurrera eramaten ari gara, eta nik uste dut hori positiboa dela. Esaten dute azken egunotan eskumenen transferentziak eta direla eta bizka bat tentsioa nabari izan delako, oraindik ere transferitzeko gelditzen diren eskumenak ez direlako hain garrantzitsuak hori izan zuelako handu ezak, hala uste duzuzuk ere? Nik uste dut lehentasunak badaudela, eta egia da, eskumen horiek transferitu egin beharko direla, baina bueno, lehentasunak errespetatuz, eta bueno, lanean daude, Jaurlaritza eta Madrilen lanean daude, kontaktuak hor daude, oin dela gutxi, hor egon zen, helburua, edukazioko helburua, gezan zuen, ministrarekin egon zela, eta bueno, kontaktuak hor daude, ez? Eta nik uste dut, itxi dezagun, ez? Kontaktu horiek lanean jarraitzen, eta bueno, aiatuko da, ez? Lehen esan dudala, ez? Ez gaitezen sartu sarramarretan edo alako gauzarra arrarotan, ez? Baina gustatuko litzaizueke hauteskundetara begira koalizioa mantentzea? Bueno, geuri beti gustatzen zaiguna zera da, hauteskundetan irabaztea, ez? Eta guk uste dugu badaukagula proiektua eta geure proiektua irabazle izan daitekela, ez? Gero, hauteskundak eta gero, hitz egin gudeo, ez? Gerokoak, ez? Gaur egun ikuste dut, geure ikuspuntu nagusiena irabaztea dela. Ezkerreko hiruko koalizioaz ere, balizko koalizio bati buruz ere hitz egin daiteke? Berdin ezaten dut, lehen esan dut da, geure ontzin gaur egungo geure ikuspuntua irabaztea da, edo boska gehienak ateratzea bintzat, eta hortik aurrera geure programa tinko mantendu, eta hortik aurrera besteekin hitz egin beharko dugu, geure programa errespetatzen baldin badute, eta aberazten baldin badute, ikusiko dugu, zentzun dira geure bide lagunak, baina hori gerokoak berriro izut. Uste duzu datorren astetik aurrera berriro ere ekingo zaiola, estatus politikoaren eztabaidari? Hori ez nuke nahi, hortan sartzea, nik uste dut testuingurua zaila dela, badaukagula gai oso garrantzitsuak mahai gainean, nik uste dut gizartea hortaz beharduratuta dagoela, eta berriro betiko rakarrakara bueltatzea eta betiko diskutu, gu bentsat ez gara sartuko. Ez gara sartuko edo bentsat ez dugu bultzatuko. Geurean gaude, uste dugu gizartea baduela beste problema asko mahai gainean eta horretaz gaude, lanpostuak, soldatak, pentsioak, badude beste gai asko, gai hauetan galtzeko denbora. Kurtso politiko honetan ere garrantzia hartuko du hezkuntza legeak, ituna egin zen urtearen hasieran, zer moduz doaz bilerak, zer moduz doa ibilbidea? Nik uste dut ondo dijoala, badago alako taldetxo bat, lanketarako, eta hor badaukagu alako adibide egon bat, nola politika egin daiteken zaratatik kanpo, eta puntuak denon artean badago alako batasun bat baldin badago, aurrera atera daitekela, nik uste dut lanean daudela, zarata gutxi dago, hori ondo dijoala uste dut, eta ikusiko dugu nola hartatzen den. Optimista nahi zentzat. Madrilera begira ere, aste honetako albiste ere badelako, botere judizialaren kontseilu nagusiaren berritze hori berriro ere atzeratuko dela, 4 urtez blokeatuta egon ondoren, zein da ateratzen duzuen ondorioa? Nik uste dut, beti berdina pasatzen dela, Alderdi Popularrak poterea galtzen duenean, derrepentean, ahaztu egiten da konstituzio bat daukagula, ahaztu egiten da legeak betetzeko daudela, eta hor dabil bere bueltaka eta bere zarata mediatikoan, eta bera jakingo du, halako blokeoak dirua suposatzen du hiritarrentzako, blokeo honek zera suposatzen du baita ere sinesgarritasun hori galtzea edo bintzet txikitzea, eta beraiek jakingo dute zertan dabiltzaten. Nik uste dut arazoa larria dela, eta ikuspuntu oso motxetik ari direla jolasten. Nik uste dut konstituzioak argi eta garbi uzten duela zer egin behar den, eta egin dezagun ba.
Beste gai bat, etxeko langileentzatko langabezia soldata hori aitortu duelako. Azken asteotan Espainiako gobernuak aspalditik eskatu zen neurria, zergatik heldu da hain berandu? Bueno, berandu heldu da, ez, nik uste dut. Egia da lanketa handia izan duela, badira urteak horrelako gai honeri buruz lantzen ari direla, eta bueno, azkenean ailegatu da, ez. Ez dakit lehenago ailegatu behar zen, edo beranduago, egia da, ailegatu dela, eta berriro hemen dago islada bat, zer ezberdintasun daude politiketan, ez? Alde batetik, 2008ko politika eskuindarrak, eta beste aldetik gaur egun Espainiako gobernuak ari dena egiten, ez? Kerreko politika tinkoak eta indartsuak, ez? Eta, bueno, nik uste dut hau beharrezko neurri bat zela, eta tira dezagun aurrera berarekin, ez? Sánchezen ibilbidea ikusita, legealdi honetan, zehar koalizio gobernu barruan ere talka batzuk egon direla jakinda, haren etorkizuna nola irudikatzen duzu? Etorkizuna, zein. Urren urtetarako, ez daukaten nolako bola magikorik, baina nik uste dut, bai, agortu egingo duela, eta hauteskundeak behar diren gunean izango direla. Hemendik urte terdi uste gelditzen dela, eta nik uste dut bidea luzea daukagula, ez dago beste alternatibarik. Egia da gaur egun ezkerretik kanpo ez dagoela beste alternatibarik, ez? Jendeak edo hiritarrek gizarteak erabaki beharko du zer nahi duen, ez? Ezkerreko politikak, orain arte esan dugu, etxeko langileen langabezia aitortzea, talako neurriak, edo beste alde, hor dago Vox, eta berarekin egin beharko diren paktuak. Nire uste gaur egun Pedro Sánchezen kanpo ez dago beste alternatibarik. Eta Yolanda Díazen Sumar proiektuari buruz, zer esango zenuke? Indarrak gehituko dio PSOE-eri, ala, kenduko dizkio? Bueno, nik uste dut alternatiba guztiak ezkerretik baldin badira, ongi etorriak izan behar direla, azken finean, batu egin behar gera, eta bakoitzak, bere sensibilitate eukiko du. Nik uste dut, bakoitzak bere tokia baduela, Sumarrek badauka bere tokia, Podemosen, Izquierda Unidasen alde horretan, eta alde sozialistan nik uste dut indartsu dagoela, eta ere baduela bere tokia eta bere azteko espazioa handia. Nik ez dut uste hau talka bat denik edo kompetentzialik denik. Alberto Alonso, PSE Euskadiko Ezkerraren legebiltzarkidea, eskerrik asko Hamaika Telebistarentzat tarte bat hartzagatik. Eskerrik asko. Eta tarte baten ostean itzuliko gara eguneko solasaldiarekin, gaurkoan gurekin izango ditugu Maialen Ferreira eta Carmelo Landa, orain arte.
Euskal Herria, Brass Banda eta Trikitia, Rocken Brother eta Chill Mafia, ja. Zugerriko neskatxa, arrazoiarekin, ez dute dantzatu nahi nere lagunekin. Tipo jatorrak gara baina legina eginik, ero aurpegia zaikentzen zortziak aurretik, galdutan abil. Rocken Brother Mafia Chill, Mafia Chill, zure ondoan egotea baino nahiago nuke hil. Dicto a la poli, ditidak Mikel Goñi, euskal pilota pitzu eta herri bat moli, aurpegia margotu diot gorri. Eroskiak zioak Pasai pepa hori, gordeztak koka, leku guztitan egonen gaituk komel rauan. Abanguardia gaituk zuek ordea folk aspaldil genuen la roka, baina batzuk segitzen duzuen lotan. Don Simon eta Ron Brugal jontzen gaua, tamaina neoa heldu da. Don Simon eta Ron Brugal jontzen gaua, ta galdu dia poltsakura. Lanazo bat diagun, gure ikastola oian pepa bat hartzera jun. Irrinak aintzina jotako kantak entzun. Adiós, llama a los municipales. Perreatzen duen herria ez da sekulariko, sarnadillak alabazan dezurra erraten badut. Azaitezela euskaldunak dantzan, doinu berriak plazan, tabakoa eta patxarana deitu idake txaun. Tabakoa eta patxarana deitu idake txaun. Fuck dopla eta gora erramun, eskuntza bala naiz ezagutzen bazaitut, baina ez flipatu txiki drogaz da musu truk. Don Simon eta Ron Brugal jontzen gaua, tamaina neoa heldu da. Don Simon eta Ron Brugal jontzen gaua, ta galdu dia poltsakura. Kar, erderakak Euskal Herria irratian, maketoak entzun dezan. Ez horregatik, zez. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Hamaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun.
Bat izan, 11 egin. Eta Lule Gezalazaldiari bide emango diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu Maialen Ferreira, eguerdion. Eguerdion. Eta Carmen Oranda, eguerdion. Eguerdion, bai. Zelako beroa ez da? Horixe da asteko hizketagai nagusietako bat, inflazioarekin batera, ez? Baina horixe da kezka nagusia ere, ez? Oso temperatura altuak ez ari gara, uda honetan zehar, eta zein da honen muina eta zer egin, ez? Honi aurre egiteko. Bai, ez da normal alako temperaturak jasatia hemen, Euskal Herrian eta mundu osoan, ez? Baina hemen harritzekoa da, ez? Goizeko 7etan 30 gradu izatia, eta hori lantzeko oso zaila da, baina erronka garbia da, ez? Gure bizitzako udarik hotzena dela irakurri dut gaur goizian, eta hori oso larria da. Nik uste dut ari garela pasatzen apur bat kezka alarmara eta haserrera ere bai, ez da, eta nik uste motiboa daudela gauza bilietarako. Lehenengo eta behin alarma, ze geure esperientzia personalagia aditzera ematen digu, hemen askotan esaten zaigun, baina egoera kezkagarriago eta larriago ere badela, ez da. Esan zitzaigun, bildu ziren adituak, Nazio Batuen erakundearen ardurapean, eta estatu guztiak edo gehienakan egon ziren, hartu dira neurri batzuk, ortope bat jarri da, gradu eta erdi besterik ezin gara igon, eta orain adituak, hor dago IPCC deitzen den plataforma bat mundu mailan, hainbat 100 aditu elkartzen dituena eta Nazio Batuen erakundearen agindupean lan egiten duena, eta esan du argi eta garbi begira. Erritmo honetan, espada zuzenketa sakonik egiten, 30 urtetan, 3,2 gradu igoko dela. Hori da benetan ondorio, kalkule ezina dituen zerbait, ez da? Eta ari gara ikusten, urtetik urtera, pasadan udatik, oraingo udara hori konstatazioa da, bero hau, bero ikaragarri hau, eta ez bakarrik hori. Hau da, naturan bertan, espezietan, faunan, floran, nolako eragina daukan, eta nik uste benetan alarmarako, baina alarmatik haratago nik uste nolabaiteko matxinada bat egin beharko dugula.
Eta datu bat emango dizuet, nik dakidala zientzilari asko elkartu da mundu mailan eta matxinada, zientzilarien matxinada deitzen dute mugimendua, eta ari dira pentsatzen gauza harrigarria, iaia zientzia fikzioa ematen du, baina zientzilarien greba bat egitea. Ez dakit nola gauzatuko den, baina hori da nik uste alarma egoeraren termometroa, eta gainera zientzilarik dadituek jarrera hori hartzen badute, besteok ere herritar normalok esango dut, edo giza herritar guztiok hartu beharko genituzke neurri batzuk. Argi dagoena da, klima larrialdea dagoeneko ez dela etorkizuneko kontu bat, hemen bertan dugula dagoeneko eta ondorioak ikustea besterik ez da, zen nolako lehorteak izan diren, zenbat eta zenbat sute izan diren ere azken hilabetean besterik ez, nekazariek ere zen nolako egoerari aurre egin behar izaten dioten, eta Nafarroan esaterako lehorteekin batera alarma egoera piztu dute, eta lehorteen maila aktibatu dute. Sandra Urra, Iruñatik kontatu digu. Gaurko eguna euritxoa bada ere azkeneko hilabeteak oso lehorrak izan dira Nafarroan. Horregatik, 10 urteetan lehenbiziko aldiz lehortearen maila aktibatu da foru komunitatean. Intiak landa garapenerako Nafarroako erakunde publikoak egindako txostena oinarri hartuta. Abeltzainak bizi duten egoera zailari aurre egiteko 6 milioi euro jarriko dituela iragarri du Itziar Gomez kontseilariak. Besteak beste, lehortearen ondorioz sororik gabe geratu diren abeltzainak laguntzeko eta Ukrainiako gerraren ondorioz pentsuen prezioei ere aurre egiteko. Aipatu dugu aurretik ez da nekazariek bizi duten egoera ere kezkatzekoa dela, eta Nafarroako gobernuak egoeraren aurrean Sandrak aipatu bezala 6 milioi euroko diru laguntza jarri duela mahai gainean, baina den ez dakit horrekin nahikoa izango den, egoerari aurre egiteko, epe luzeko kontu batez ari garelako batez ere. Carmelok esan dagoen moduan, adituek urteak daramatzatea hau abisatzen, eta ez diegu kasurik egiten, eta omen daukogu gerokoak, ez? Ekonomiarako oso txarra da alako klima arazoak izatea, baina gizartea osoarako bai, gero migrazio klimatikoak badaz, eta adibidez bani uda honetan Extremaduran egonaz bertan familia daukotelako, eta oso zaila da bertan bizitzea, oso zaila bertan bizitzea, orduan, pentsatzen ari die askok mugitzen, eta hori ontxe pentsatzea, ez dut, imaginatan zelen izango dan, etorkizunean, ez? Bai, orain esan digute Iruñatik, Nafarroan, batez ere Herriberaldean eta egundoko zikatea dagoela, ezta? Eta ikusi berri dugu gaur goizean, eta atzo gauaz, aldiz, Bizkaiko eta Gipuzkoako kostaldean nolako ugoldeak eta nolako ekaitzik karagarria egon den. Justu bi puntu polarizatuak, hau da, zientzilari aspaldi iragarri ziguten, joera estremo horiek eguraldian gertatuko dira injustu ere beroketa efektuaren ondorioz, ezta? Nik uste ezin dugula inozoak izan batetik, eta pentsatu, konponduko dute gobernuetan daudenak, ez dute konpontzen, eta bestetik, jakin behar dugula zehaz mehatz ze gertatzen den benetan, ze bulo asko eta esamez ugari zabaltzen da, eta asko gezurra dira, eta orduan, nik uste berriro ere begiratu behar diogu zientziari adituei eta kasu egin, ezta? Eta lehenengoa da, gertaera hauen oinarrian zer dagoen. Eta dagoeneko jakin behar dugu, gas izurien ondorio bat dela beroketa efektua batez ere karbono gasak, ezta? Eta jakin behar dugu, horretaz ere esaten da, esaitez joan egazkinez, hori da tal. Jakin behar dugu gauza bakoitza bere puntuan kokatzen. Horren ekarpen nagusia energia iturriek egiten dute. Batez ere, petrolioa, gasa eta erregai fosilak erabiltzea. Orain gertatzen da, gerra dagoenez, erregai fosila dira preziatuenak, eta berriro ere ikatzera bueltatzen da. Ikatza da arriskutsuena, eta ondoren gasa eta petrolio, ez da? Eta orduan, energia enpresek eta energia iturriek sortzen dute 24%. Beroketa efektuaren kausa printzipala. Bigarrena da industria, hirugarrena da nekazaritza eta batez ere abeltzantza, ez da?
eta laugarrena da garraioa, beraz gauza bakoitzari bere garrantzia eman behar zaio, eta porcentaian asko txikiagoa da. Eta gero dago beste fenomeno bat, ikusten ari dira zientzilariek, eta hola jakin behar dugu guk ere, beroketa efektua multiplikatu egiten dela hirietan. Hau da, kutsadura, hirietako kutsadura gorantz doala, eta beroketa efektua ere hirietako produktu berezi esklusiboa dela. Ez esklusiboa, baina ia esklusiboa nagusi, ez da? Elementu horiek ikusi behar ditugu, eta aintzat hartu. Da hortik aurrera, ja ez eskatu baizik eta exigitu gobernuei, eta erakundei, urrunekoei eta hurbilekoei, ze gero hitz egingo du adibidez erraustegi buruz. Bueno, justu erraustegia dira kutsadura iturri ikaragarri bat, eta beroketa efektuan oso kaltegarriak. Beraz, bertoko gobernuei ere, administrazioei, exigitu egin behar zaie, modu urgentean neurri benetan erradikala hartzea bestela, hemen arazoa ikaragarria izango da urtetik urtera. Nik uste dut, ez dela alarmismoa, baizik eta zientziaren azterketa dela, hori kontatatzea, ez da? Egin duzu sintesi nahiko sakona, izan ere, badirudi ez, dena bide batean duela, eta hori dela gure bizimodua ala beharrez hankaz gora jarri beharko dugula. Hainbat aspektuetan, ez, garraiotik hasita, elikatzeko modua, hirigintza eredua, dena dagoela interkonektaturik klima aldaketarekin ere. Bai, hirigintza gainera gakoa da, ez? Uda honetan, Bilboko udalak gia bat publikatu zauen, non 153 refugio klimatikoak adiratzen zituen, eta bat asan Korte Inglesa, ez? Eta hori oso kezkagarria da, ez? Dendetara sartu beharra edo tabernetara sartu beharra, ez? Hirian bizitzeko kontsumitu behar da, eta hori da era bakarra, ez? Bero honetatik edo hotz honetatik edo zaparradetatik ihes egiteko era bakarra hirietan behintzat. Leire, nik uste dut hor klabe bat eman duzula, ez da esan duguzu, bizimodua hankaz gora jarri beharko dugula. Benetan zer egin behar dugu, gure bizimodua hankaz gora jarri edo gure bizimodua da bizitzeko modua hobetu. Nik uste dut hori dela injustu. Sartu gaituzte filosofia batean, da orain begira, filosofia zitzein behar dut. Filosofia batean non importantea da konsumoa, Maialnek esan duen bezala, eta ultrakonsumoa, eta horrek egundoko energia ikaragarri pila bat erabiltzea daramatzagu, eta horrek sortzen du ikusi dugun bezala klima aldaketa larria, oso larria, ondorio larriekin, ez da. Begira, badago filosofoari bat, azken aldian nahiko emankorra dena, Slavoj Zizek da esloveniarra eta irakaslea da, unibertsitatean, da filosofoa, hainbat lan dauka, da bera da marxista lakanianoa dela dio. Nolabait esan, marxismo berritua edo planteatzen du metodo bezala, azterketa metodo bezala. Da berak egiten du galdera bat guztiontzako interesgarria. Berak dio, eman dezagun gauza nabarmentzat, herritar guztiok espada, ia guztiok, badakigula konturatu garela, daramagun ernimo eta bizimodu honek eta energia erabilera honek kataklismora daramala, ez da? Badirudia konturatu garela, informazio gutxien daukanak ere sentipena bera, uda honetan adibidez, egin du eta dio, horrela nora goaz, ez da? Kataklismora goaz. Da Zizekek dio, ez bakarrik gobernuak, filosofo honek planteatzen du galdera, ez da, galdera klabea, ez bakarrik gobernuak, herritarrak ere, zergatik jakinda batetik kataklismora goazela, zergaitik hala ere mantendu nahi dute eta mantentzen dugu dio berak, bizimodu berdina. Zergaitik ez dugu errotik aldatzen gure bizitzeko modu hori. Berak erantzun bat ematen du, begira, badago motivazio bat. Harrigarria da, baina gure espeziaren ezaugarri bada. Eta da, plazerra ematen digulako. Hau da, egiten dugun bizimoduak plazerra ematen digu. Zer gertatzen da? Plazerra bihurtu dela, batez ere azken hamarkadatan, motivazio ia esklusiboa. Jentea zer bilatzen du? Plazerra, gozoa, ondo pasatzea. Eta ordan, plazer bilaketa horrek, jerarkian lehen maila lortzen du,
Eta ondorioak, bueno, urrengoentzat izango dira, hor konpon, bai, hori planteatzen du berak, ez dela razionalki ulertzen kataklismorako bidean gaudenean, da konstatazio hori dagoenean, orain ez zuzentzea. Da bera dio, arazo ez da bakarrik gobernuak, da herritarrak nola baita esan, ze jarrera filosofikotan jarri garen. Ez da nik uste oso serio hartzeko gaia dara. Baina, zuk uste duzu jendeak txipa aldatzeko bidea hartu duela, ikusi ditugu urtegiak nola dauden, ura bezalako lehentasunezko lehen gai bat, ez? Urtegiak minimo historikoetan, ikusi dugu esako urtegia uneko 16an, kezkatzekoa da, baina... Kezkatzekoa da, baina nire ustez jendeak eredu bat behar dau, ez? Hemen herritarrok edo herritar gehienek ez hausnartzen eta aztertzen dituzten herritarrok ez, baizik eta jendia ez. Asko giatzen da ereduekin, eta adibidez bideo bat etorri zait burura, non Paris Saint-Germainko entrenatzailea ez, rueda de prensa baten, galdetu zieten, zelan zer egingo zauen ekipoa aldaketa klimatikoari aurre egiteko eta ea jet pribatuak utziko dituzten, bidaiatzeko, inkluso Frantziatik bidaiatzeko eta ea trena hartzen duten ala ez. Eta barrezka hasi ziren, entrenatzailea eta beste jokalari famatuak ez. Eta hori, nire ustez gizartean min asko egiten da, ez? Milaka eta milaka pertsona jende hori jarraitzen dute. Eta oso mezu txarrak die, ez? Ez dute, euren eredua, ez? Euren idoloa ala egiten badau edo jarrera hori eukitzen badau, eta zer eukiko dagoa, ez dakit, 18, inkluso 50 urteko gizon batek, ez? Oso gai hona da, ze horre planteatzen du beste eraso larri bat gizarte honetan, eliteen sorrera. Hau da, ze gertatzen zaio Paris Saint-Germaineko entrenatzaileari eta jokalari, goi-mailako jokalari hori. Eurek sentitzen dira elite baten parte. Eta uste dute, beraiek elite bezala, esklusiba daukatela, jetetan ibili, eta da, arazoiek ez doaz beraiekin. Da, elite bihurtzen ditugunok, guztiok, daukagu horren erru nagusia. Nik uste dut ezin ditugula, eliteak onartu, ez elite monarkikoak, ez kirol mailako eliteak, ez elite politikoak, ez enpresarialak. Nik uste dut ondorio bat hori dela. Elitea prest dago, elite bezala bizitzeko, nahiz da mundu guztia ondora joan. Da hor, arazo serio bat dago. Da hori adierazten zuen, burlak egiten hasi zen, orduan gurdian joango gara, eta jiji, jaja, eta alako bromak, ez da, bueno, pentsamentu benetan pobrea, miserablea. Baina hor dago sustraia. Gero ere bueltatu gaitezke, gaiaren mugainera nahi baduzue, baina orain agurtu behar dugu. Antxon Gurutxarri, Euskararen erakunde publikoaren presidentea da bera, badakizue 4 urtero zehazkak eta hezkuntza ministerioak hitzarmenak sinatzen dituztela, berritzeke dago, eta bihar dute bilera, zuzen ere, horri buruz hitz egiteko, brebeta euskaraz eta azterketak euskaraz egitearen aldarri hori bertara eramateko. Eguerdion, Antxon? Eguerdion. Esan dugu, ezta, bihar azterketak euskaraz egiteko eskubidearen aldeko dinamikaren baitan lortu duzuela bilera hori. Zer espero duzue, zeintzuk izango dira gaiak mahai gainean bihar? Bihar ez da sehaska joaiten Pariserat. Bihar Euskararen erakunde publikoa da joaiten Pariserat. Parlamentariekin, eta orduan guk ikus molde orokorrago dugu, eta sehaskaren borroka, guk bat egiten dugu sehaskaren borrokarekin, ez da dudarik, justifikatzen baitugu Euskararen aldeko politika publiko eraginkor baten parte baita. Orduan horrela gira joaiten eperekin markatu Pariserat, eta bihar lehenik behar dugu administrazio berriaren ezagutza egin. Egan nahi du, hor Blanquer ministroaren administrazioa joan da, parte batez bederen, eta hor dugu itxura guzien arabera ikusiz udauntan Pap Ndiaye, hau da hezkunde ministro berria ikusiz nolako eleetan bederen nolako idekitzea erakutsi duen,
Hor badugu lehen entsaio bat, eta entsaio hortan baitugu bi gai nagusi, bata da azterketena, eta bigarrena da murgiltzearena, murgiltze sistemarena. Ez da sehaskaren eredua, baina murgiltzea eskola publikoetan eta pribatu katolikoetan. Horiek ditugu gaiak. Izan ere, nolakoa izaten ari da Hezkuntza Ministerioaren jarrera, murgiltze ereduarekiko, azken aldian? Murgiltzearekin, orduan gauzak bide honetik doaz, sartze untan 3 gela berri ireki ditugu Euskaraz murgiltzean markatu, eta zabaldu dira ere, zeren ama eskoletan egiten zen garaian bakarrik lehen biziko 2 urteak. Eta orain, Hezkunde Ministeritzak hori orokortzen du 3. urterat. Egan nahi du, 3 gela berri ireki direla ama eskolan, eta orokortu direla ama eskolako 3. urteari ere beste 4 geletan. Gauza berria, eta joan den 2021ko abenduan, atera dela ministeritzatik zirkular bat, hau da juridikzio mailan lege maila apalena, baina nala ere zirkular honek ahalbidetzen du murgiltzea ama eskolatik at. Eta aurtengo berri handia, eta ministro berri horrekin da gertatzen, da lehen mailan, guk deitzen dugu hori CP, frantsesez, lehen mailan idekitzen dela, egan nahi du, ama eskolatik at, ikasten delarik irakurtzen eta idazten. Guretzat hori Euskara politika publiko batentzat da berri biziki hon bat, egan nahi du zabaltzen aldela ama eskolatik at, hori dena guk nahi ginuke bihar segurtatu eta nahi ginuke plantatu lan bat elkarkidetzan Hezkunde Nazionalarekin, segur izan ez, beste eskaera batzu etortzen balin badira bereziki lehen mailan eta ez bakarrik ama eskolan, lagunduko gaituztela eta zabaldu eta garatuko eginen dela murgiltzea. Aukerak beraz, egon badaudela badirudi, ikusiko duguea biharko bilerak zer ematen duen, baina beste gai bati ere duta, murgiltzeaz aparte aipatu duzu azterketak euskaraz egiteko aldarri hori eramango duzuela mai gainera, urteak dira ez aldarrikapen hori badagoela, aurtengoaz zer nabarmenduko zenuke? Aurten oska bat gorago joan da, aldarrikapena, bada urteak eta urteak sehaskak egiten duela. Gero, ez da hainbeste urte ere, zeren garaian Hezkunde Nazionalak utzi ditu azterketak euskaraz egiten. 2017an zientzia azterketa, hau da, problematikoa dena, zientzia azterketa breveta da 15-16 urtetan pasatzen den lehen azterketa nazionala, frantziarentzat. 2017an breveta zientzietan pasatu zen euskaraz. Eta geroztik, Blanquer zen ministroa, ondotik 2017-tik 2022, Blanquerrek hori manua eman zuen horren debekatzeko. 5 urte ez dela gehiago posible. Eta jaz, hemen mobilizazioak, hemen Ipar Euskal Herrian mobilizazioak azkarrak eta handiak izan dira, ministroak errandauku prest zela gure errezebitzeko, eta hori da gertatzen, horren guk esperantza dugu, garaian posible izan dena, berriz ere, plantan emaitea 2023ko ekainerako. Helburu horrekin goaz gu Pariserat, erranez, orokorki hizkuntza politika publiko eraginkor batentzat, froga hori, azterketa hori, behar da euskaraz pasatu, garaian zen bezala. Adi, egongo gara, adi jarraituko ditugu biharkoak ere, Antxon Kurrutzarri Euskararen Erakunde Publikotik eskerrik asko? Mil esker zuei. Entzun duzu ez da, luzetik datorren egoera bat, eta Hezkuntza Ministerioaren eta debekuen jarreraren gainetik ez aldarrikapenek eusten diotelako, euskara ikasi nahi dutelako, azterketak euskaraz egin nahi dutelako, eta bihar ea aurrera pausorik ematen ote den, bilera horretatik, zer uste duzu gertatuko dela? Nik uste oso interesgarria eta oso zuzena iruditu zei gainera, Euskal Elkargoko ordezkariak Antxon Kurrutzaik egindako azalpena, eta hor lehenengo ondorio bat argi dago, begira. Mobilizazioa eta jendearen borroka eta gogoa dagoenean da hori adierazten denean horrek emaitza ditu, ezta? Frantziar estatua eta gobernua oso itxiak dira eta izan dira beti euskararekiko, da
le français c'est la seule langue, hau da, frantsesa da hizkuntza bakarra Frantzian, eta konforme geundeke Euskal Herria propiotzat errespetatuko balute, baina la France horretan dana sartzen da, ez da, Euskal Herria barne sartzen dute, ez da. Eta orduan, benetan, estatu jakobino hori oso itxia eta ez da hitz egiteko pres ere egon ez den estatua da. Eta herritarren mobilizazio mantendua detengabeak lortu du ja lehenengo emaitza bat. Hartzea eta badirudi, bentsa brebeta eta basoren kasuan, hau da, azterketen kasuan, bueno, ontzat emango dutela azterketak euskaraz egin alizatea, ez da. Murgiltzearena bigarren pausua da, baina nik esango nuke oso garrantzitsuak izan da horiek, oso urruti gelditzen dira premietatik, beharretatik, euskara dituen beharretatik Euskal Herri osoan, begira. Hemen Bilbon, pasan astean, elkartu zen urtero egiten dute konferentzia bat, hizkuntzare gutxien gotuen aldeko ordezkariak mundu mailan, eta Bilbon izan da, 3 egunez, 7. bilera egin dute hemen Bilbon, etorri dira mundu guztitik, Kanadatik etorri da aditu bat, ez da, Raymond Tevers, eta gero hemengo arartekoa ere tartean zen, eta izan da baita ere Agurne Gaubeka behatokiaren ordezkaria, eta egin dute azterketa hiperkritiko bat Frantziaren, Espainiaren eta Europako hainbat gobernu eta estatuen jarreraz. Euskara beharko lukeia bat, ofizial izan Euskal Herri osoan, iparraldean ez da inon ofiziala bat. Bigarren, Euskara ezagutu beharreko hizkuntza izan beharko litzateke Euskal Herri osoan, ez da inon hemen ere, ez da ezagutu beharreko hizkuntza, ez da? Ez bakarrik hezkuntza sisteman, gizartean, hemen behartzen gaituzte espainola ikastera, behartu, konstituzioaren aginduz, eta Frantzian frantzesa da la seule langue, hau da hizkuntza bakarra. Hori da aldatu behar dena. Haue dira pausuak meritua dute, baina sakoneko arazoa da Euskal Herrian, Euskara ezagutu behar da. Euskal Herrian bizi den orok ezagutu behar du, da neurriak ipini behar dira, jendeak ikas dezan, doan ikas dezan Euskara behar den bezala. Jo, niri postu nahu, hainbeste gazte hain implikaturik ikustia, ez? Gaur goizian bai egonaz hain manifestazio batzuen argazkiak eta bideoak ikusten, eta nire ustez hori albiste hona da, ez? Frantziako hainbat eta hainbat gazte euskara ikasi eta euskaraz bizi nahi izatea, ez? Eurak etorkizuna direlako, ez? Eta borroka oso justua iruditzen zait, eta behar bada pixkanaka posible bihurtzen ari die gauza bat, Karmeloko oso ondo adierazten dagoen moduan, gauza hain zaila, ez? Frantziako gobernua oso itxia da, eta hizkuntz politika osoa nahi dau ez, Frantzia bakarra izatia, ez? Eta zaila da, baina pixkanaka gauzak lortzen ari dira. Bai, kontua da batzutan, sistema bera aldatu behar dela, bide gradualak, sistemaren presio ikaragarria handia denean, emaitza laburregiak ematen dituzte. Hemen ikusi dugu, gure esperientzia, Gipuzko Araban da Bizkaian beste bada, pausu handiak eman ziren, da eman dira, zorionez, hezkuntza sisteman, baina gero Euskararen erabileran atzaraka gabiltza. Begira, Bilbon egin zen neurketa bat udaberri honetan. Badakizu zemateko erabilera dagoen Bilbon, kaleetan, Euskaldunak laurden bat izan gaitezke Bilbon Euskaldunak, 100%. Hori aurrera egitea da, hori atzeraka egitea da, ez da. Ordan hori da arazoa. Hau da, sistema batek behar ditu bere osagarri guztiak izan. Euskarak espadauka bere askotan aipatu dudan polisistema kulturala osorik, komunikazioan, hezkuntzan, administrazioan, gaur da eguna, polizia municipal baten gana, ertzain baten gana, urbildu behar duzulako, da ez duzu lortzen euskaraz egitea, batek ere ez. Ez Bilbon, ez herrialde euskaldun askotan. Ordan, hori ez da posible. Esaten ez. Ez da posible, esan edot, sistema osoa behar da. Bestela ez da nahikoa. Pausuz pausu joatea arlo konkretu batzutan atzerak egitea da generalean. Hori da, zoritzarrez, gure esperientziak hori dio, ez da.
Alde batera utziko dugu gai hau, eta aurrekoarekin lotuta ez, kutsaduraz hitz egiten aritu garelako, gogora ekarriko dugu hau asteburu honetan Donostian erraustegiaren aurkako mugimenduak, beste talde ekologistekin batera manifestazioa egin dutela, gitzakatea egin dutela, hain zuzen ere, erraustegiaren aurka, ez da, baita ere, Bergaran hondakin industrialentzako dagoen proiektu horren aurka, badakizue, Bergaran beste erraustegi bat eraikitzeko bidean dagoela, edo behintzat proposamena mahai gainean duela Eusko Jaurlaritzak. Juan Mirekin hitz egin dugu, erraustegiaren aurkako mugimenduko kidea, eta horrela kontatu digu euren salaketa. Kezkatu daitezke batez ere botatzen ditun pozoinengatik, hau da dioxinak, uranoak, metalastunak, oso pozoin arriskutsuak dira eta batez ere ingurukoi eragiten die. Baina botatzen dituen CO2 eta nitrogeno oxido kantitate berraldoiak planeta osoan bizi dugun krisi klimatikoa areagotu besterik ez dute egiten, eta horren aurrean ere, bat izan bezala, jarrera diferentzia daude. Batzuk asko kezkatzen ari gara, eta beste batzuri, ez zaie hainbeste ere inporta bizi dugun egoera hain larri hau. Irudietan ikusten genuen, zenolako kolorea duen erraustegitik ateratzen den ke hori, Juan Migalatak komentatu du teknikoki zenolako isuriak botatzen dituen, eta ez hori bakarrik erreka ere behin baino gehiagotan kutsatua izan dela aipatu du, eta beste datu garrantzitsu bat, salaketaren parte ere badena, erraustegian erretzen diren hondakinen gehiengoa birziklatu daitezkela, ez? Horixe da agian gakoetako bat. Nola ikusten duzue? Nola ikusten dugu? Harrituta begiratzen du ni behintzat. Hau, nazio mailan Euskal Herrian daukagun eskandalo horietako da, ez da. Ondo esan du, ni dakidala behintzat, Galatasek eman ditun datuak hola dira, eta are gehiago esango nuke. Une honetan, Zabalgarbi erraustegi hori, da Euskal Herri mailan iturri kutsagarrienetako bat gaz isurietan. Horraino ailegatu gara. Eta maila horretan kokatzen dira beste enpresa batzuk, Arrigorriagan berton daukagun Zemento Rezola, Lemoako Industria, Donostiko Zemento Rezola bebai, hau txapelduna da, Rezola, eta gero fabrika batzuk, beste Petronor, ez da? Hoi dira, punta-puntan daudenak enpresa kutsagarri bezala. Paradoxa dirudi, ez da? Birziklatze proposamen bezala egiten dena da erraustegi bat, da gero ikusten duzu erraustegi horre batetik kutsadura ikaragarria sortzen duela, eta gainera ez duela betetzen bere proiektua ere elektrizitatea sortzea, ez da? Zelan gertatu zen hau, eske, jendeari apur bat ikusi behar da historia, eta ipini behar zaio jendeari honen sustraia zein izan zen begira. Gipuzkoan, 21. mendearen lehenengo urteetan, zehazki esateko 2007-tik 2011-ra, zegoen diputatu orokor bat, Markel Olano izenekoa, behasaindarra, izena ezaguna egiten zaigu zergatik, orain ere diputatu orokorra dalako. Markel Olanok eta bere taldeak garai hartan egin zuen proiektu bat globala, Gipuzkoa Aurrera deitzen zuten, eta Gipuzkoa Aurrera horrek zeukan hondakinak eta berziklatzeko eta zaborra hondakinak eta dana berziklatzeko proiektu global bat. Da proiektu global horren perla nagusia zen, hain zuzen ez, Zabalgarbi erraustegi, ez da? Bilduk irabazten duela bai diputazioa eta bai Donostiko udala. Da Bilduk, gauza ezaguna denez, planteatzen du guztiz diferentea den tratamentua, ez da, guztiz bai zaborrak eta bai hondakina tratatzeko oso plan desberdina eta selektiboa izatea bilketa eta, laugarren kontenedorea eta historia guzti horiek ezagutzen ditugunak. Zein da Olano jaunaren da bere taldearen erreakzioa, orduan ja oposizioan gelditu ziren, nik uste merezimendu handiz gelditu ziren oposizioan, zein da plana? Egiten dute entente bat Gipuzkoako komunikabide erreakzionarioenekin, irakurri Diario Basko adibidez, eta egiten dute egundoko kanpaina erabat erasokorra, da sasatu egiten dute jentea, Bilduren kontra,
hain zuzen ere, sistema ekologikoa planteatzen zuelako zaborrak eta hondakina tratatzeko. Horren kausaz neurri handi batean, Bilduk galtzen du bai Diputazioan, Gipuzkoan eta bai Donostiko udala. Neurri handi batean, bere akatsak ere izan zituen ikuste dut, kanpaina egiteko modua, baina Gipuzkoa osoan zabaltzen da Bilduren kontrako korronte bat, eta berriro ere, dator, zer diren gauzak, urrengo hauteskunde batzutan dator berriro Markel Olano Beasaindarra diputado nagusi izatera. Zer egiten du? Kosta ala kosta eta diru pila ipinita aurrera eraman erraustegi hori. Erraustegi zabaltzen da oso berandu, 2008an, 2 urte daramata desastre bada. Desastre bada alde guztietatik. Ordan, klaro, hori da Markel Olano jaunak eta bere ekipoak eta EAJ Gipuzkoan egin duten azaina ikaragarria. Ordan, hor dago arazo larri bat, eta gainera mundu mailan lehen ikusi dugunez arazo nagusi bihurtzen ari den klima aldaketan eragiten duena oso modu negatiboan. Eta ez du gainera sortzen ez da promesa egindako eta milioikada bat gastatu dute. Hori da katastrofikoki jokatzea. Europak ere kritikak egin dizkio, hori da jokabide katastrofiko bat eukitzea. Hau da, oso gaizki egin da gainera ondo egin nahi duenari utzi ez egiten. Hori gertatzen ari da, gauzaka argi esan behar dira. Da erraustegia gaur egun da defenda ezina, inok ez du defendatzen, salbu hortik negozioa egiten dutenek. Negozioa aipatu duzu, gauza beretsua gertatzen zen Zaldibarko zabortegian, ikusi genituen zeintzuk izan ziren ondorioak, eta behin eta berriro, orain beste erraustegi bat ireki nahi da Bergaran, parametro berberetan, klima aldaketa tarteko, eta hain kontziente garen honetan, nola ulertu daiteke Maialen? Nire ustez hemen potere handia dauko dialektikak, Karmeloko sonda adierazia honi arrasete arranaz, orduan, EH Bilduren atezatekoa oso gertotik bizi izan nauen, eta gizartea zelan bere kontra jarri zan, oso harritzekoa zan, deserosoa zalako, noiz atara zaborrak, eta hori asko, min asko egin zion EH Bilduri, eta gaur egun EAJ dauko bebai arrasaten, Ni adibidez, 2019an Zubietako komplejo medioambiental delakoa nintzen ezagutzera, eta Jose Ignacio Asensio diputatuarekin, sozialistarekin bildu nintzen, eta bera dialektika oso erabiltzen zauen. Eta berak esaten zauen, proiektu horrekin, zaborra Kantabriako bertederetara bidali beharrean, hemen gestionatuko zan, oso garbia sala, urratxandi bat sala aldaketa klimatikoari aurre egiteko, eta alakoak. Eta oso erraza da, gizarte mailan alako mezuak bidaltzen eta komunikabideetik mezu horiek bidaltzen, botoak irabastea, Eta beste parte bat dago, Eusko Jaurlaritza zenbat laguntza ematen dagoen, Proiektu honek 2017 milioi euroko inbertsioa suposatu zauen. Eusko Jaurlaritzako. Bergaran asuntoa berdina pasatzen ari da, Eusko Jaurlaritzak 2,5 milioi euroko laguntza aprobatu ditu. Eta, adibidez, fanzan urtean bildu gitzen, Bergarako herritarrek deitu zuztien, mai inguru bat, gidatzeko moduan, eta enpresa hori, Valor Green Paper enpresako buruak agertu ziren herritarrekin hitz egiteko, eta eurek kexak entzuteko. Berdina geratzen da, osea, proiektu aurrera aterako da, eta herritar guztiak euren kontra daz. Ez dakit zeinek alakoak errespetatzen ditu, eta alakoak aprobaten ditu, baina egia da, inork ez dauela nahi alako paper enpresa erraustegi handi bat eukitzea bere etxe parian, eta ala da, eta ala izan bida, eta Bergarako min asko ematen dau, alako proiektu bat aprobatzea, baina... Ondo, zuzenketa bat egin duzu niretzat interesgarria, lehen EAJ aipatu dut, ez dut aipatu bigarren partea, PSE-PSOE. Zaldibarren eta Gipuzkoako erraustegian, PSOE da arduradun zuzena. Gogora dezagun, Zaldibarren desastrea gertatu zenean, Iñaki Arriola, PSOEko
presidente izan dakoa, PSE-ko presidente izan dakoa, zela kontseilari, ez da. Eta gainera ardurarik ez du, erantzukizunik ez du asumitu bat ere. Izkutatu ere egin zen, eta ez zuen deklaraziorik egin denbora luze batez. Eta nolabait norbaite beharturik egin zituen berandu, baina bere ardurak kanpoan botatzeko. Claro, Gipuzkoan kasualidadea Jose Ignacio Asensio da. Horre, PSOE-koa, berriro ere, eta bide batez esan da klima aldaketa fundazioaren presidentea. Osea, hau ironikoa da, ironia bada, ez da? Egundoko kutsadura eta kaltea handia egiten duen erraustegiaren bultzatzailea da klima aldaketaren fundazioaren presidentea. Zuk esango diazu nola doazen gauzak hor. Baina, klaro, hemen dago beste elementu bat importantea administratiboki eta politikoki aztertzekoa. Eta da, oso gobernu erosoak egin dituzte EAJ eta PSE koalizioan, bai Jaurlaritzan, bai Gipuzkoan adibidez, da beste hainbalekutan, eta ondorioa zein da, banaketa bat egiten dutela iaia aritmetikoa beraien artean, ardurena, inguru giroa PSOE-ren esku gelditzen da bestea beste, eta begira zelako katastrofeak sortzen diren. Eta hor, klaro, bien artean bata besteari pelota pasako dio, dainok ez du erantzuten. Kalamitosoa gertatzen ari da, politika hori. Bai Jaurlaritzan eta bai Gipuzkoako diputazioan, da hori esan behar da. Eta komunikabidea behar ditugu egia esaten dutenak da gauzak, kotatzen dituztenak eskerrak, 11 badagula aukera, da nik uste dut beste euskal komunikabide batzutan ere bada, argian adibidez, gauzak nahiko argi esaten dira, eskerrak, baina behar dira komunikabideak, eta kasetariok hor funtzio oso importantea egiten duzuen ikuste dut, egia kontatzen duten komunikabideetan eta propagandaren zerbitzari ez direnetan, ez da? Da Gipuzkoan propaganda asko egin zen komunikabide batzutatik oso modu okerrean. Da, orain zer dioten, ze balantze egiten duten. Ikusiko da bai, hemendik aurrera zer gertatzen den, Bergarako proiektu horrekin azkenean zer gertatzen den, aurrera ateratzen den ala ez, badakigu udala kontra dagoela, baina badakigu ere Tapia legea onartu zela, udalen eskumenetetik proiektuak estrategikoak inposatzeko ikusiko da zer gertatuko den. Dena den ez aldatu behar dugu, izan ere gaurkoan ere presioen gorakada ere bada gai garrantzitsua, inflazioaren datua izan dugulako gaurkoan, abuztukoa, eta bere delako aurrekoarekin, beraz jaitsirarik ez dela izan genezake. 10,5% kokatzen da, eta hori ikusten dugu egunero. Ez dugu daturik behar, ez da, supermerkatura joaterakoan, erosketak egitera joaterakoan, poltsikoan igartzen dugu honen ondorioak, ez da. Eta, testuinguru guzti honetan, aste honetan, ez da bai da bat, mai gaineratu da, artez ere Madriletik datorrena ez, Yolanda Díazek proposatutakoa, ea, elikagaiei prezioan muga jarri daitekeen, ala ez, supermerkatu batzuekin, negozio batzuk eginez ez, edo akordio batzuetara helduta. Eta honek ere arrabotsa sortu duzuek, nola ikusten duzue proposamen hau, egingarria da, zintzuk dira argilunak, nola heldu honi, Maialen? Zaila da aztertzia, ni hasiera baten beharrezkoa dela, imaginetan dut, pentsaten dut ez, baina badaz, Arantxa Tapia eta Urkullu Gartara da ez, esaten ekoizle txikiak, igual... txatu, eurentzako txarra izango zala, eta hola, baina eske, eta eurak proposatu dute, ez, tasa edo laguntza bat, pertsona batzuen dako. Baina, eske, ze pertsona heldu dezakete laguntza horri, ez? Pertsona, hainbat eta hainbat pertsona pobrezia da zenak, igual ez da erregulazio sistema baten sartuta, ez? Migranteak dielako, edo igual, adibidez gazteok, ez? Soldata pixka daukogu, igual ez gare laguntza horietan sartzen, baina egoera honek pobretu egiten ari gaituzte, ez? Eta, adibidez, Igor Melchor kazetarian konpartitu dago, gaur, atzo Twitterren, ez? Zelan, ari da, Tapiak esaten, hemen ekoizle txikiak, zelan minduta zen, ez? Eta gero, hasi zan, fanzen urtean, Mercadonak ekoizle txikiaren alde egiten dagoen guztia, gora ipatzen, ez? Eta berdina Amazonekin, orduan, segatxikaz, noiz jartzen dira, edo noiz jartzen da gobernu hau ekoizle txikien alde, ez? Interesa dauko nian. Eta hau, ez duten nahi atera,
Eta ontxe, holan jarretzen dute, ez? Bai, nik uste arazo hau aztertu behar da, eta ondo aztertu behar da, eta oso interesgarria da. Iniziatiba berez esan edo, mai gainean ipintzea proposamen bat esaten duena, begira, oinarrizko produktuen prezioa kontrolatu behar da, eta tope bajarri behar zaio. Nik uste hori iniziatiba oso nada da. Oso nada da. Orain, nola gauzatzen du Yolanda Díazek eta bere alboan agertu den Alberto Garzonek, nola gauzatzen dute proposamena, hor dago arazoa. Prezioi tope ipini behar zaie, bai, oinarrizko elementuetan, bai, jenteak egunero behar ditugun gauzetan eta batez ere osasungarri diren elikagaietan, bai, ipini behar da, bai, inflazioa, ondo esan duen bezala leherek, goraka doalako, eta konsumo produktuen indizea 10,5 agertu da, komunikaderen bat egon da esaten, begira, hor gelditu da hori baino ez, jode, hori baino ez, eskerrak hori baino ez dela, ez da? Hau da, zer nahi zenuten, oraindik gehiago igotzea, bueno, ikaragarria da. Eta gainera horre azpian doan inflazioa deitzen dena lehen gaiak eta sartuta oso altu dago, ez da? Ordan, hori egin behar da, hori ondo dago, orain nola egin behar da, eta zertarako egiten du Yolanda Díazek horrek enau posik utzi, zergatik. Bueno, Yolanda Díaz gauza ezaguna denez, da berak egin du oso ezagun gainera, hauteskunde kanpainan dabil. Sumar deitzen den mugimendu bat bultzatu nahi du, eta Bilbon egon da pasan egunetan hori egiten. Orduan, usain handi hartu dionik, hau, kanpaina horren barruko urratz bat dela. Oso berandu dator, eta gainera modu desegokian egin da, orain esango du zergatik. Zergatik modu desegokian? Hombre, lehenengo elkartu zen banatzaileekin. Banatzailea dire enpresa handiak. Zergatik esen lehenengo elkartu herritarrekin edo ekoizle txikiekin, ez banatzaileekin. Banatzailea dira askotan, ez dut esango guzti, baina askotan prezioetan eraginik handiena daukatenak eta monopolizatu egiten dutena prezioaren iguera eta monopolizatu egiten dute taularriena da eta askotan supermerkatu kate handiak daude tartean, eroski, kasurako, monopolizatu eta behartu egiten dituzte ekoizlea prezioak oso baju mantentzen. Hau da, monopolizatu erosketa, esnearena, produktu batzuena, da handik gutxitara esaten diete, bueno, nire esku zaudete, bakarrik hemen saldu dezakizue, baina orain salduko duzue ni nahi dudan prezioan. Eta hor dago arazo handi bat. Ordan bilanoak kasu honetan ez dira ez erosleak ez gara, ez da ere ekoizleak, bilanoak askotan dira hain justu banatzaileak. Zergatik elkartzen da lehenengo banatzaileekin. Ez gogorre egiteko, baizik eta beraiekin akordio bat egiteko. Justo bilanoak oie dira, ez da? Zergatik ez ara hasi beste leku batetik. Ekoizleekin esate baterako nekazariekin. Arazo handia dituztenak euren prezio duinak nekazariak ari dira, eta hau esan behar da. Nekazariak ari dira ekoizten kosto, hau da, produzio kostotik bera saltzeko. Zergaitik saltzen dute produzio kostotik bera? Monopolista hauek, banatzaileak horrela behartzen dituztelako. Eurek kontrolatuz salmenta gehiena. Orduan, zer remedio gelditzen zaie. Ze gelditzen da orduan? Azkenean guk guztiok amaitzen dugula subentzionatzen ekoizlea, nekazaria. Ze ezin da bizi, noski, esnea produzituz, kostatzen zaion, baino salduz, produzio kostea baino berago. Ezin da, orduan subentzionatu egin behar, hau da guztiok. Norentzako ordaintzen dugu? Banatzaileak aberastu daitezen. Ara, hau da zirkulua. Orduan, az gaitezen gauzak benetan gertatzen diren bezala aztertzen. Gero, gerra hau egin duzunean, da zabaldu duzunean, irabazlea nortzu dira? Merkadona talako batzuk. Ze eurek kontrolatzen dute merkatu eta esango dute, atera dituzte, ez da? Etxe batzuk atera dituzte, 30 produktu, eta produktu horietan zer sartu dute, berai, komeni zaiena. Txokolatea sartu dute eta ez dute esnea sartu, hombre. Zelako, okelarik ez, eta hainbat azukre eta prozesatua diren elikagaiak. Orduan, asmo ona behar bada, oso gaizki egina eta helburu elektoraliz egina, hori iruditzen zain niri. Eta zer egin behar da? Kontrolatu behar dira prezioak noski, gobernua zuzenean berak, Yolanda Díaz kritikatu beharren Jaurlaritza berak egin beharko luke iniziatiba hartu, prezioak kontrolatzeko, baina kontrolatu batez ere
ekoizle txikien irabaziak, nekazarien eta sektorea babestuz, eta monopolio hauek, banatzaileen monopolioa kontrolatuz. Hori egin beharko luke, nik uste dut. Nire ustez, arrazoia daukozu. Hauteskundeak gertu da zela hori argi dago, ez? Baina Jolandak egiten dauen estrategia bat, eta ez dakit hona dan, da lehenengo biltzea nagusiekin edo boteretsuekin, ez? Errenta minimoa jarri nahi zutenean, bai, lehenengoko pertsonekin, enpresari handiekin bildu zen, ez? Eta hori arrazoia daukozu, ez dakit zegatxik egiten dauen, ez dakit zedan bere naia. Gisa da, erosketen monopolioa supermerkatu handiak dituztela, ez? Eta hemen eroski garrantzia oso handia dauko, justo Carrefourren lista ikusi dut, 30 produktu euro batengatik, ez ditut ikusi estampoirik ez konpresaik, orduan beharrezkoa ez baldin bada hori, zeda beharrezkoa, ez? Eta gainera pobreza menstruala ikaragarria da Espainia mailan eta Euskal Herrian bai. Egisa da, ez dakit, igual Jolanda edo gobernukoek 30 produktu horiek edo ez dakit zenbat produktuak izango dien oso ondo ezarri beharko lituzke ez, eta hori oso ondo proposatu ez utzi bai. Bai, hola da, zergatia. Bueno, begira, lehenengo kontu bat banatzaileekin elkartu zen lehenengo, bereekin hitz egiteko, hori dira boderetsuak bai, eta nik uste dut beste akatz bat ere egin zuena, lehen aipatu ez duena, eta bere helburu elektoralak argi uzten dituena, eta da, gobernuko beste partaiekin ez hitz egin. Zuen hitz egin. Eta gero, klaro, bota zuen bere proposamena, eta kontrara agertu ziren bere gobernuko kideak. Beste Calviño, klaro. Gainera, Yolanda Díaz, ez dakite etorkizunerako behar bada, gobernu presidente esateko asmoa du, errespetu osoz nahi badu, baina une honetan lan ministraria da. Hau da, ematen du impresioa bere kompetentzia eremua baino apur bat urruntxoago joan dela. Zergatik joan da, agian pentsatzen ari delako presidente izatea, eta horrela jokatzen ari da, hori, oso errespetagarria da beti, baina egizu lehenengo zeure lana, eta batez ere proposamen bat egiten baduzu, bete ezazu ondo, ez bakarrik inpresio bat emategatik, edo botu batzuk irabaztegatik. Nik uste dut hor kritika behar zaiola proposamenaren ideia ona bada ere, egiteko modua oso erratu dalako. Nik uste ez dela atarako gainera azkenean, gauza txarto egin ditulako. Lortu izan balu, ekoizle txikien apoioa, benetan ekoizle hori soluzio batzuk eman, da gero bere aliatu hurbilen apoioa lortu eta barba, bestela. Nahi badu boteretsuekin elkartu begira, hor dauka adibidez gaur bertako gaia da, saiatuko dira enpresa energetiko handien zergaren gaia tratatzen, bildu daia Josu Jon Imazekin, eta ikusi, ze emaitza lortzen duen, hor dabil, oilar bihurtuta dabil Josu Jon Imaz, kokoriko egiten, bildu daia berarekin, eta ia zerbait lortzen duen. Nik uste dut, gauzak ez direla horrela egiten. Uste dut orduan proposamenetik gelditu dela batzuk esaten duten bezala supermerkatu jakin batzuen publizitate moduko bat, saski horrekin, 30 produktuekin, 30 euroan, edo ez dakite zenbatekoa den, baina azken finean ere elikadura ikusita, ez duela elikadura horreka bermatzen, zenolako produktuak dauden saski horietan, nortzuk hartuko dute azken finean, saski horiek, aipatu duzu ez da, Eusko Jaurlaritzatik beste alternatiba batzuk bultzatu nahi direla, esaterako zaurgarrierentzako bonus sozial hori ez, baina nortzuk dira zaurgarrienak, ez? Aipatzen zenuen bezalaxe, ez? Orduan, hainbat aspektu, ez? Daude hemen lantzeko, eta korapilloa azkatzeko orainik, ikusten ari gara, lehen esan dugun moduan, inflazioak goraka jarraitzen duela, ez? Beraz, ikusiko da, ez? Kurtso politiko honetan zenolako neurriak hartzen diren, eta hartzen ez badira ere, zenolako testuinguruan egongo garen, ez? Nire ustez, proposamen honek seriotasun falta handia izan dago, ez? Eta egisa da, igual Jolanda oso era individualista baten jokatzen ari dela, ez? Bere gobernutik aparte, berak proposatzen ditu gauzak, eta gero, betetzen baditu ondo, beste ez badau betetzen, bera saiatu da, edo saiatu den itxura mantendu du, ez?
Proposamen serioak behar ditugu, ez dakit bono soziala erabaki on bat izango denik ala ez, zeintzuk izan behar dien bono sozial hori merezi duten pertsonek ez, adibidez, garraioaren asuntua nire ustez ondo mantendu dute eta ondo jarri dute ez, eta niri mesede handia ni beti garraio publikoan ibiltzen daiz, eta mesede garria izan da, eta kotxian ibiltzen diezen hainbat pertsona ezagutzen ditut, ontxe ja garraio publikora pasatu dira ez. Eta alakoak seriotasun handi batekin eta kontsentsu guztiarekin egiten badira, onak izango litzateke, baina ez dakit proposamen hau beste moduan beteko danik ala ez. Begira, arazoa hor dago eta gauza asko egin daitezke, eta zu nahi baduzu banatzaileekin edo supermerkatuekin hitz egin badaukazu zertaz hitz egin, da modu zuzenean gauzak lotu eta esango dut adibide konkreto bat begira. Pasaren egunetan ikusi du berriro ere, da urtero errepikatzen de zerbait da, gero eta gehiago, elikagaien bankurako dirua eta laguntzak eskatzen hainbat voluntarioa, hainbat bolondrez, da lan polita egiten dut, eta ona nik uste dut, ez da, Caritas ere hor dabil, eta elikagaien bankoa Bizkaian, behintzat oso aktibo, ez da, elikagaiak eskatzen, da erostera zoaz, eta eskatzen dizute, zati bat, berai ustea, premia hori dagolako. Noski, premia dago, gero eta gehiago pobreago dirilako, eta inflazio honek gainera, pobreago egingo gaitu batez ere langileok, ez da? Hori hola da. Bueno, zergaitik ez duzu tratatzen, super horiekin, gauza bat, deskarte ikaragarria handia daukate, egunero salmentatan, hainbat produktu botatzeko gilditzen zaizkie. Negoziatu hori. Zergaitik herritarrok ibili behar dugu gure boltzikotik gainera Caritasi edo elikagaien bankoari dirua edo elikagaiak ematen, eurek, super hauek, monopolio hauek baztertu eta deskartatu egiten dutenean hainbeste gauza egunero. Negoziatu hori gobernutik nahi baduzu. Nik uste badirela gauzak zuzen egiteko egin nahi badira serio eta zuzen. Baina serio hartu behar dira, eta ondo egin behar dira, premiak egongo dira, nik uste udazkenetan egu oso gogorra etorriko zaigula. Bai energia eremuan, da bai elikagaien eremuan, eta soldaten eremuan zer esan nik ez ikusiko dozu, nola egongo den hau, ez da? Baina gauzak eskerrekoa bazara, gobernutik edo zauden tokitik zuzen egin behar dituzu, ez itxura emateko. Hemen utzi behar dugu gaurko solasaldia, eskerrik asko beste behin, Carmen Holanda eta Maialen Ferreira guregan izateagatik, eta badakizue ordu betatik aurrera eguneko albiste nagusiak, Carolina Suárez lankidaren eskutik ondizan.